Aupa, ongi etorri bertze saio batera, hemen Xaloa Telebistara. Bueno, ba, gaur egin behar duguna da gauza azkar bat. Oilaskoa labian, patata eta tipul batzukin, eta nola gero denbora izanen dugu, ba, entsaladatxo bat. A ber, badugu hemen lechuga ja garbitua. Kenduko diogu pixket ipurdia. Batzuk ez, beste batzuk bai, arte dute dela, hau dela indigestoa ez, egiten duena puzkerra botatzea. Pues por si acaso, ez da tufatzeko hemen denei, kenduko. Gero lechugan, bueno, hala da ere, a ber, baldin badago arras pastue, pues ja igual ezin da deus egin, pero pixke baldin badagola zimela edo, ur arras hotzetan patu eta bueno, berriz hartzen du bizitasun pixko bat. Berpizten da, hori da. Eta batzuk ere botatzen diote hor ozpin pixko bat edo, pues, baldin badu bitxitoren bat edo, kentzeko. Vale. Erran bezala, niri txampiñona hola gordinik, pues bueno, ez naiz arras fan, baina nere bikotea erran du berei gustatzen zaiola, eta bueno, pues, nola ben denetatik, pues, pixka txampiñona gordina. Alimentu bai sukaldatuak edo gordinen tartean, ez, aldatzen da zaporea pila bat. Pero ez dago txarra ere ez, orduen gaur, pues, egingo dugu prueba, a ber ze iruditzen zaigun. Gaur ez diogu bota bar, bueno, ez dio pegatzen ez, pero nik nun prueba bat ere kalabazinakin, pues gordinan, ez, patata zuritzeko katxarroakin egin nola fina-fina, eta gero, pues, limoiarekin nola egin aliño bat, eta agerteko sorprenditzen du dago arras ona, eta aldatzen da zaborea pila bat kalabazinana. Orduan, pues, ere nahi bauze probatu, edo noizbait igual ingo dugu. Hementxe, tomate txerri, dugu batzuk. Behar ginen floritura, pero ez, harrapatuko dugu holaxe laurdenetan, eta listo. Eta honek, ze, ja ez du egiten txisporroteatzen deus, orduen goratuko diogu pixke sua. Zea, su okei neurrie, ez da erresa. Haixe, baldin baduzue duda ja honen da edo, egiten duzu platerana berriz, eta egon arte. Niri hola erakutsi zataten, gero bakotxa igual badu bere lehengusin batek erten du ezetz, ja da segidan egiten dela, pues bueno, bakotxak. Orduan arrazoina ere ez dakit ongi. Bueno. Hortxe. Vale, a ber, honek espabilatzen duen pixko bat. Ta bueno, piperra ere ez dugu dena botako, orduan ez dugu kenduko ipurdia. Pero fin-fine moztuta eta hola ere niri gustatzen zait nola gelditzen den. Ematen dio toke hor amargo edo, oi. Gero badugula laban zorrotza hemen. Ahalik eta finen, ateratzen zaiguna. Gaitzen dagoela gainera polita, ez? Osoan inta. Nahiko. Eta tipulina. Hau da bertzean sobratu zen tipulina, ez? Bertzea bota genion saldai, goitiko partea. Osea, hementxe dugu. Erdi bat, igual osoa ere ez. Fuera. Kapa pare bat kendu. Badugu doble. Bueno. Gero ze aldetara moztu. Bueno, bertzean ikusi nun, pues a ber, egie da tipulak eta batuztela, pues, marra batzuk, ez? Azkenean dire haien fibrak, jaten direla hola. Orduen, pues da, depende zertako, ez? Nola moztu. Mozten badugu hola, pues ari gara fibrak hausten. Orduan, potxatzeko, karamelizatzeko egingo da budogo. Egiten badugu hola, pues mantenduko da haren forma gehiago. Eta kostatuko zaigu gehiago nahi baldin badugu potxatu edo karamelizatu. Orain entsaladako, pues seguraski igual du, ez? Baina bueno, egingo dugu, pues, haren fibran aldera. Gehien bat fibren aldera, pues gehien bat da igual enkurtitzeko edo egin behar baldin badugu gordinan eta nahi dugu haren forma mantendu. Bestela hola, pues seguro hautsiko dela. Orduen, pues hoi, niri ere tipula fina gustatzen zait. Tipulina, bestela Tako da pixket indigestoa ere, hola gordinan. Bai. Nahiko. Zatitxo pixko bat. Hemen pixka koloriak hola ikustea, baina, bueno, ikusten da. Vale, a ber nola daien hau. Egin behar dugu prueba. Egin behar dugu nata. Vale. Bueno, ez du ematen bai eta ere joaten gara garbitzen eta dago likan kamara geldi, ez errateko. Eta hoixen egin behar ginen, a ber, hau zer moduz. A ber. Barnat. Ui, perfecto. Gelditzen da pare bat, pero bueno, listo dago. Orduen, hau ingo dugu itzali. Eta gure, bueno, kafia eta matxakatzeko makina hontan ingo dugu, bai. Bueno, erdie kanpora, erdie ez. Hau egiten ahal da hobe. Bale, eta berotasun honekin egingo duguna da gatza hoixen, kendu hezetasuna edo. Kutxarada arrasa, holako behatzi dugu sesamoakin, holako bat. Egingo dugu, joder, utzi dut dena pixko zabaldu, galtzeko bere, ja baduen beroakin, hau dago itzalia. Orduan, fuera ere. Bueno, teknika hango gara hartzen, ez botatzeko hainbertze gauza. Jarraituko dugu. Vale, hementxe minutito bat, eta listo. Gero oroitu behar gara, oilaskoa labian dugula eta gamar garela bustiten sagardoakin. Orduen, hoi dortzen den biztertean, hoxe ingo dut. Bueno, eta sagardo pixka botako diogu gainetik, gateko hartzen denak, utzi dortzeko sobera, eta listo. Bota oilaskoari gainetik hola, pues gateko ere arek hartzen. Eta bueno, hau ja dago. Orduan. Listo. A ber, nola daien hau. Hola, golpeka eman. Ere ez dugu nahi dena tope matxakatzea, ez? Orain ikusiko dugu zein den puntua. A ber. Perfecto. Pues holaxen, gelditu behar da, más o menos. Gehiago tostatua edo gutiago. Igual pastu naiz pixket, tostatzea, bueno, tostatzeaz, hausteaz, matxakatzeaz. Pixket osoago ere. Hau normalen erabiltzen da beste herramienta bat eskuz iteko, ez? Dela, hola, bol bat bezala eta batu dena marrak bezala. Eta egurrezko batekin joaten zara matxakatzen, pues, teorian da dena hobe, ez? Eta eskuzine, baina bueno, pues honekin hau dugu egiten da, eta ongi egiten ere. Osain ederra. Vale. Ba, hementxe dugu ja dena, ingo dugu, bueno, falta zaigu pixko bat, hori pixko bat gure entsalada, ni ez naiz ere fan artoana, baina bueno, bakizue. Bueno, eta listo dugu. Iepa. Ederki, ba bueno, hain erran bezala, pues, bertze moduan egin edo bakarri azpiti baldin badute nahiko indar zuen labiak, pues ez zen gelditu beharko salda hau, ez? Eta tipula ere hola ez zen geldituko, egingo zen kasi desagertu. Orduan, ingo duguna da, ba, batitu hor betiko salda hori, eta hola, pues, pixkat idortu baldin bazaigu iazkoa ere, ba, disimulatuko du. Aterako dugu hankak. Iepa, hola. Txuria gelditu zaigu pixka beltza, baina bueno, hori ez dago larria. Vale, iazkoa alde batetik. Hemen aterako dugu patatak. Patatak ez ditugu batitu behar. Eta ematen dute hartu dutela ere sagardoan eta oilaskoan zaporea, seguraski. Baten bat gelditzen bazaigu, igual do, pues, espesatuko du pixko bat salsa eta listo. Eta beste. Nik izango du limon gustua. Egon da ordu bat, aldo baldin baduzute utzi ordu terdi, pues azkenean patata geldituko da seguraski hobe, igual hausten dela, Pero denbora gehiago normalian gelditzen da hobe. Vale. Hementxe. Hementxe patatak, eta bueno, egingo duguna da pixko bat, ba, limon hau, bueno, ja askatu du, ja dena. Limona egiten ahal da hemen paratu edo, bueno, freskoan ere, orain paratu gure salsari eta listo. Paratu diogu. Vale. A ber, mira, hemen zaigu patata bat. Vale, pixket hoztekin, ja atratzen ahal da, osea, atratzen dire erdi bakarrik hor. Pero azalen bat gelditzen bada atrako dugu, pero Barra txuri honek ere emango dio, pues hoi, nahi izatea bakarrik tipulana salsa, ez? Toke hori. Vale. Eta hemendik azalik ez gelditzea. Vale, hortxe. Vale, eta orain egin behar duguna da dena bolkatu hemen, saiatuta ez erortzen dena por ahí. Bueno, a ber, botil batetik sagardo, ez da hainbertze gelditu ere ez. Ingo dugu batitu eta probatu. Eta hoixen, gero ja gustora, bakoitzak nahi badu limon gehiago, sagardo gehiago bota eta utzi evaporatzen, eta izatea sagardo zapore gehiago, hoi ja gustora. Nik ingo dut batitu, pixka berotu, aber gatza nola dagon, pimienta pixko bat bota, eta benetako ongi dago. A ber, ba. Listo. Nahi baduzue finago ere, pues badakizute, kolatu eta listo. Batuko dugu pixko bat sutan, probatuko dugu. Eta, a ber, zer moduz. A ber. Probatuko dugu orain, a ber, zer moduz gelditu den hau. Badu sagardoa, badu limona, gatza ere. Así que, botako diogu piper beltz pixko bat. Toquecito, eta nahiko. Ba, ongi egiten zaigu, ez diogu deus in barra. Oneri, gero, hoixe, bakotxan gustuak, nahi duen bezala. Bueno, hau ja berotu da, eta badugu bere puntuen. Orduen, deus ere, egingo dugu enplatatu, hartuko dugu izter bat, polit bat, patatilla batzuk, ze ona diren patatak. Hortxe. Eta gure salda. Baduzue gainetik, nahi baduzue aldian, tagan bustitzen, nik bota behar diot. Erdi eta erdi. Hortxe. Bale, ba deus ere, alinatuko dugu orden ensalada. Gatza biharrean botatzen gure, hau, gomasio dela. Gomasio egiten dela sesamo haziekin. Oroitu erosten baduzue sesamo haziak ez izatea tostatuak gu tostatzeko. Ez, izatea natural edo. Pixketola. Azpin pixko bat. Hortxe. Eta olioa. Bale, ba hementxe dugu gure gaurko platera. Oilaskoa eta ensalada. Dagola modan orain, oi, crossfiteroendako eta. Bueno, ba, mila esker eta heldu den eguneren arte. Bihar beste errezeta bat eginen dugu eta aber gustatzen zaizuen. Venga, jo! Bueno, eta, ba, errezeta bukatzeko, hemen gaude Goxuako lagunekin, eta deus ere, behin behar dugu haien produktuekin, errezeta eder bat, saiatuko garela apaintzen edo hobetzen, ba, bertako produktuakin, eta deus ere, a ber ze erraten daguten. Bai, ba, bueno, ikusten duzuen bezala, hementxe badugu gaztanbera, ez? Haiek duten gaztanbera. Eta deus, egin behar duguna da hemen, ba, eztiarekin karamelizatu intxaur batzuk, ba, errezetari emateko toke, ez? Hori da. Nola? Berdintasuna eta, izen propioa edukitzeko, ba, bakoitzak bere etxean. Hori da. Eta erresa da azkenean hau egitea, Bai, ez? hori da gakoa da, errezetak, errezak izatea, edonork etxean egiteko eta, bueno, zure laguntzarekin eta gure produktuekin, a ber, konbinazio ona egiten dugun. Hori da. Bai, produktu basea ja dugula eginda, ez? Orduan gero, pues, bakotxak egiten ahal dio nahi dun hobekuntza edo nahi dun gehigarria gehitu. Bai, eta horretarako baita daukagu, atera dugun liburuaren, laguntza, pasu pasu, joateko, pasuz pasu, eta, ez galtzeko, historia baita pixkatxo bat kontatzen du, eta nork egin duen errezeta, Eta orduan hartuko dugu laguntza bezala, ez galtzeko. Hori da. Ba, deus ere, orduan, nahi baduzu pixkat esplikatu, zuek gaztan bera nola egiten duzuten, eta ni biztertean joango naiz karamelizatzen intxaurra hauek, bai egiten ahal dela intxaurra, egiten ahal da urrakin, egiten ahal da almendrakin. Deus ere, ikusten duzuen bezala, hiru ingrediente, eztia, mantekilla, gehituko ditugu gure sartaian, integratuko ditugu, eta gero sartuko ditugu intxaurrak. Karamelo guztia gelditu arte intxaurretan impregnatuta, eta listo, bukatuko dugu. Eta bueno, Urkik esan dituen osagaiekin, ba, hartuko dugu guretako produktu bat, orain erabiliko dugu, bueno, hemen esaten duzue gaztan bera, beste batzuk mamia esaten dugu, eta hori, ba, guk egiten dugu gaztan bera, inguruguneko esnearekin, produktu freskoarekin, osea, da Pirinioetako esnea, 50 kilometro gehienez erabiltzen dugu, eta bueno, badakizue etxean nola egiten da gaztan bera, ba, esnearekin, poliki-poliki, ez? Jun berotzen, ez, esnea pixko bat. Ez du inoiz, Irakin behar, irakin behar, eta Kuajoa, bai. Kuajoa bota, euskaraz. Kuajoa gehitzen diogu, ez, temperatura hortan, eta Bai, horrela egiten dugu guk ez diogu ezer extra botatzen, ipintzen, osea que freskoa da. Etxean bezala orduan egiten da. Bai. Hemen bezala sukaldatzen dugu, etxean bezala. Eta a ber, nola gelditzen den gero ingrediente hauekin ikusiko dugu. A ber, hemen jango dute seguro beti bezala. Bai. Así que kontatuko dut baita pixkatxo bat historia nondik datorren. Esplikatuko dugu nola buztinezko potoak nondik datozkigun eta zergatik erabiltzen ditugun. 50eko hamarkadan bazeuden Saralegi familia bizi zela Lizason eta beraien eguneroko lana bazen, ba, esnea saltzea eta 50 hamarkadako bukaeran heldu zen Lizasora enpresa bat esnea saltzen zuela eta orduan beraiek gelditu ziren pixkatxo bat txikiegiak eta egin behar zuten, ba, zerbait asmatu, handitzeko. Bai, handitzeko edo, bueno, lana ez galtzeko. Eta erabaki zuten joan Iruñako Alde Zaharrera eta han denda txikitxo bat hasi beraien produktuak saltzeko. Eta horrela heldu ziren egun baten badira Gerendiain familiako alabak heldu ziren eskatzeko, ba, postre bat, eta, bueno, dendan zeudela, ba, behin heldu ziren Gerendiain ahizparrebak eskatzera, ba, behar zutela postre berezi bat, bankete bat zeukatelako eta postre hori nahi zuten cuajada izatea. Eta, ba, bueno, Lourdesek, Lourdes, etxeko andreak, erabaki zuen joatea bilatzera Iruñako Alde Zaharretik, non ipini ahal zuen, ba, gaztan bera. Zeren eta kaiku batean atera bankete baterako, ba, ez zirudien oso ideia ona. Eta aurkitu zuen, ba, buztinezko potoa, eta hor hasi zen, ba, cuajadaren istorioa. Eta Orduan izan zen behar bat hola bankete baterako, ez du hola bertze ez. Ah, mira. Eta, bueno, orain badakigu, ba, zaporea mantentzen duen, hobeto mantentzen duen, ba, enbasea, bai, rezipientea edo hori dela. Bai. Kasualidadez orduan izan zen, Bai, ez? Pixkat bai, hola. bai, bai. Ah, mira, mira. Eta, bueno, eta Bai, gu hemen ikusi duzue, bueno, gehitu dugu mantekilla eta eztia, behar da pixkat integratu, su erdian, eta ja behin integratuta gehitu behar ditugu gure intxaurrak. Pixka kantidadiak, bi postre egiteko, ba, erabili dugu hemen 50 mililitro ezti, eta 30 mantekilla, más o menos. Liburuan baduzue, ba, bueno, zehatzago, lauendako uste dut dela. 50 gramo intxaur erabiliko ditugu ere. Hortxe, exactamente 50. Eta deus ere, orain egin behar da pixko bat nahasi, ba, hau dena gelditu arte ez, intxaurretan itsatsita ez, eta ebaporatu arte dena. Deus ere, izango dira 10 bat minutu, hola, pixka gamar dela mugitzen, eta prest izango dugu gure postrearen punta, ez, topik edo nola erraten da gaur egun. Bai, topina, bai. Topping, ez? Bueno, bueno. Apaintzeko. Apaintzeko eta, bueno, zaporea emateko ere, ez? Bai. Eta mamia edo gaztanbera, hau erran duzun bezala, Baztanen bakarrik irten da gaztanbera, ez dakit ni zeba, ez? Asmatu zuten, beraiei. Asmatu zuten beren hizkuntza eta listo. Zer eman erre saboreakin edo ere egiten duzute edo ez? Ez, lehen egiten zen, eta horrek baita badu bere istorioa, baina gaur egun jendeak ez du ulertzen zapore hori eta orduan ez da kontsumitzen. Horregatik guk ez dugu egiten, beste batzuek Hemen gustatzen da, bai, Baztanen neri ere ez zait gustatzen, baina bada jendia baietz, nola eskatzen duela erre zaporeakin. Eta hori ere, bueno, izaten ahal zela zerbait como espezial, baina ke ba, sartzen burni bat sartu edo harri bat, ez, edo Hori da geroago, hasieran zen, kozinatzen zeudenean, gelditzen zen, beko azpiko partea, ba, burdinarekin, Ah, erre hori eta bai, ya está. eta horrela hasi zen. Lehen egiten ziren kuajadak horrela, baina, Beti erretzen zelako. Beti erretzen zelako, bai. Ah. Eta gero gelditu zen, ba, batzuek nahiago zutela eta beste batzuek ez. Ja. Bai. Bueno, bueno, ba, ongi. Eta Baina, bueno, gaur egun egiten dena uste dutela hori, ez? Bai, zapore gaur hori egun sartzen da harri bat edo burni bat edo Bai. Gaur egun ez dute egiten esnea, lehen egiten zuten, Claro. Materialekin edo Bai, hori da. a saber, ez? Bai. Bai, izango dula erre horrek ere aportatuko dio zerbait. Bueno, batzuk esatute tostada erreak, ez? Erre hori dela txarrena, dugu txarrena. Ez dakit. Bai, propietateak badauzka, ez dakit. Igual txarra, propietate txarrak, ez? Esneak badauzka, ba, bere proteinak eta bere vitamina B12 uste dutela, eta badauka Bai, eta azkenean igual erran duguna, ez? Hori egiteko, ailetu behar da temperatura batera, baina ez da pasatu behar. Igual ere Hori da, galtzen direlako haren zei propietateak edo hori, lehenbiziko esnea freskoa etortzen denean, ez, egiten duzuena da pasteurizatu. Bai, beharrezkoa da Erraten dute, pasteurizatzea, bai. eta gero 82, 82 gradutan pasteurizatzen bai, gutxi dute. gora behera, 92, bai. Eta gero ja, ba, errezeta egin, ez? Bai, gero ja egiten dugu kokzioa, 50 gradu heldu gabe, eta hori, leuna gelditzeko, bai. Ederki. Ba, bueno, gu hementxe gaude, intxaurrak egiten, badoa, baina igual pasatu gara pixka eztiakin eta, baina bueno, egongo da hartzen. Bai, itxura ona dauka. Bai, ez, eta usaina ere bai. Bai. Ba, ederki. Ba, hoixen, hau 5 minututan izango dugu prest. Hori da. Eta, a ber, nola enplatatzen dugun postre goxo hori. A ber, nola gelditzen da. Hori da, jarriko dugu gure platerretan, eta listo. Bueno, ba, beira, ikusten duzuen bezala hementxe, más o menos ja gelditu da dena itsatsita, ez, gure intxaurrei. Su erdi batean egiten da hau, mantxo, mantxo, pazientziakin. Eta orain, ez pegatzeko, ez gelditzeko bata bertzean pegatuta, ba, egingo duguna da labeko bandeja batean, ba, zabaldu pixko bat, ez, ez gelditzeko, ba, gero hartu ahal izateko, ez, eta gelditzeko polita behintzat. Vale. Ba, ja bukatzen ari gera, eta orduan, eman nahi diogu, Lourdes Satrústegiri, ba, eduki zuen ideia, potoa, aurkitu eta kuajadarako erabiltzeko, ba, eskerrak eman nahi dizkiogu. Zeren eta orain da gure ikonoa eta, bueno, berari esker, gaur egun edozein etxetan disfrutatu ahal dugu gure postre Izan zela fundatzailea emakume hau, Goxuan fundatzaileetako bat. Bera eta bere senarra, baina ideia berak eduki zuen eta bere senarrak baita fama, ez, igual. Bueno, bere senarrak esaten zuen eta bere eta Josetxok baita esaten du bere semeak, ama izan zela, bai, beraiek horrela eta kontatzen dute baita, bai. Ongi, ongi. Behintzat, ez, behin ere merezi duenari fama eman zaio. Bai, izena Ez zion ebatzi. Hori da. Ai, nolakoa garen. Hara? Bueno, bueno, bueno. Bueno, hau gogortzen da segidan, gusten duzen bezala. Bai. Hori da tantatxo bat. Gelditu, bai. Eta, bueno, ba, orduan, mamia, bueno, hemen enplatatzeko ezin dugu pixko bat hautsi, baina, bueno, badakizue mamiaren testura zein den, ez? Pixko bat, ba, gelditu behar dela lekuan. Bai. Mamia hola, hautsita ere, bueno, beste itxura bat du, ez dela itxusi gelditu, ere ez, ez? Bai, eta orain gainera ipiniko diogu jarriko dizkiogu bai, intxaurrak. Intxaur hauek. Uzten dela segidan. Bai. Ze jarriko dizkiogu? Lau bat edo, hola? Bai. Oraindik daude hor. Baina, bueno, epelak igual ere ematen dio toquecito bat, ez? Oso ondo. Ikusi duzue, oso erreza egin daiteke etxean, Bai. eta Bai, eztiakin, ba, ematen Bai. dio toke bat pixkat hobea, ez? Baina, bueno, pues, direnak oso Bai, gozozaleak azukreakin ere egiten ahal da Bai. Siropearekin, bueno, nahi Bai. dena. Lau intxaurretxo jarriko dizkiogu bakoitzari. Eztiak ja ematen dio, bai. Bai. Ez dakit ni, bertzean pentsatzen, gaur egun badaudela alergiko pila bat denari, ez? Baina eztiari badaude alergikoak, Nik uste ez dut ezagutzen, dela baina. ingredienteren bakarrenetakoa, ez dakit alergikoak ditun. Bai. Pentsatzen, galdetu nun por ahí, baina inorek ere ez zekin ongi erantzuten. Bai. Eta bueno, hemen toke ja nahi badugu bukatu ja emateko freskor pixko bat gehiago, ez? Naranja pixko bat Ah, bai. raiatu. Bai, bai, bai. Goiko, ez? Horrela, azaletik pixko bai, bat. horrela Hor duzu gure ere lagunak errezetan, baita, horrela esaten dute. Ba, pixkat, laranja pixkate batekin, ja, Hori ja da, azkeneko, hori, ja, el pro, pro. tokea ipiniko dugu. Hori Bai, da. bai, bai. Ba, bueno, orain importantena. No. Igual ez diogu utziko hauek probatzen, eta gu probatuko dugu, a ber zer moduz atera zaigun. A ber. El invento. Hori. Eskerrik asko. Probatu behar dugu, a ber. A ber. Hain ona den ertzen duten bezala. Freskura eta Gaztan bera. beroa. Hori da, a ber. A ber nola gelditzen den, hartuko ditugu biak batera. Pegatu dira hauek, ja. Zer merezi du? Le meto, bai. Bai. Desberdintasuna ematen dio, bai. Crujientito. Oso ona. Merezi du. Ba, bueno, honekin, ba, deus ere, hurrengo arte eta mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.